badirudi gorean zaldi bat, eta hemen zur kontatuko dugu honek, eta nire asmoa ez da hain gauza formala egitea. Eskola txikietan gauza batetaz arroba gaude da umeen artean ematen diren interakzioen bidez ikasi egiten dugula. Orduan, saio hau ere, nik uste dut interaktiboa egiten badugun, askoz hobeto joango da. Orduan, nik bai baditut 4 edo 5 gauzatxo esateko, baina nahiago nuke nik berbaz egotea baino, denon artean elkarrizketa bat egiteko gabe. Oda, zeintzuk dira zuen kezkak, pozik zaudete umeak eskola txiki batean izten dituzuenean, arduraren bat dago, kezkaren bat dago, oraindik pentsatzen duzue eskola handia, eskola txikia baino hobeagoa dela. Ni bai gauza batzuk esango ditut, baina nik nahiago dut zuen ahotsak entzun, zeintzuk diren zuen impresioak, zuen ideiak, zuen gauza, zuen azkenengo burutazioak hemen kanporatu eta ia denon artean, ordu bete barru edo ordu terdi barru, nahi duzuenean, ni Bizkaian gehiago behar dut, baina ez dago baina hori, hau amaitzen dugunean, ia danok, askoz bela, zailago joaten garen etxera, eta bihar umeak eskolara eramaterakoan esan, baina, hau da, benetan gure apostua. Ia hori esaten dut, bale? Bai? Bueno, orduan, nik bai, hasiko naiz, izango erizkizu da gauza batzu, ze, klaro, onaino etorri ez errazizateko bere dira. A ber, beira, ni izaskunek esan zidan, entzun nahi zenutela, ni ziur nau gauza hauek buruan eta bihotzean dauzkazuela. Eta zuek umeak eskolara eramaten dituzuenean edo ikusten duzuenean eskolan zelango giroa dagoen edo irakasleekin eta hitz egiten duzuenean ikusten dut azpian nik orain aipatuko ditudan gauzak ere badaudela. Nik egingo dudan gauza bakarra izango da verbalizatu askotan ikusten ditugun gauzak. Orduan, nik azalduko dizuet, nik zergaitik defendatzen dut edo zergaitik pentsatzen dut. Nik eskola txiki batek eskola handi baten aurrean abantaila gehiago dituen. Ze eduki baditu. Eta nik uste dut, igual ez asko, baina dituen abantaila horrek oso potenteak dira, eta nik uste dut horrezagatik bakarrik ere merezi duela gure zuen seme-alabak eskola txiki batean ikatea. Orduan, dainotzat, 4, 5, 6 gehiago ez dira, baina niretzat horrek nahiko importantea. Bueno, nik bi arlotan edo banatuko nituzke, edo zailkatuko nituzke. Alde batetik arlo pedagogikoa izango ditzatekena, nire ustez, arlo pedagogikoan ze onura edo ze alde positiboak ikusten dizkiodan eskola txiki bati, eta gero arlo afektiboan zeintzuk. Arlo pedagogikoan esatea garen, zerak izak eta galdetu jatea PowerPointik eta holango gauzarik eta fotokopiarik eta holango gauzarik neukan eta esan diret, hain gauza zelan pentsatzen dugu familia artean rentozela, eta orduan ez dut holango gauza formalik egin, baina zego zer idatzitzen nahi da duzue, nik ez daukatzen da duzurik hau. Da bati baliabidek aprobetxatzeko, jak edaukagun zan baliabidek aprobetxatzeko, ez da besterik, ja bakoitza bere estila. Bale, bueno, orduan, esan dut, arlo pedagogikoa egongo izateko alde batetik, eta arlo afektiboa bestetik. Arlo pedagogikoan zer? Bueno, dago gauza importante, superimportante bat eskola txikietan ematen dana, eta eskola handietan ezin dena eman. Eta talde adin ezberdinetako umeak nahazte elkarrekin ditugunean gela batean, hor gela horietan ematen diren interakzioak zelango garrantzia daukaten umeen ikasketa prozesuan. Zelango onura pedagogikoa daukan, adin ezberdinetako umeak
elkarrekin gela batean ditugunera. Azkenengo ikerketa guztiak oso argi itxi dute, demostratuta dago, ja ez dala ikasten, ikasketak ez direla ematen maisu maistra batek klaseak ematen dituenean eta beste guztiak entzuten, jasotzen eta gero ikasten daudenean. Hor ez da ikasketa ematen. Benetako ikasketa emateko, pertsonen artean, ikasketa horretan parte hartzen duten jendearen artean, interakzioak ematen direnean ordun sortzen da ikasketa. Interaktuatu egin behar da. Hitz egin, elkarrekin egon, azalpenak eman, azalpenak entzun, ikusi besteak zer egiten duen, arrazoiak eskatu, justifikatu, argudiatu. Gauza guzti horrek egiten direnean, ordun ematen dire ikasketak. Eta ez bakarrik batek, azalpenak ematen dizkunean, beste batzuk entzun, ontzi utz bat izango bagina bezala, eta pertsona horrek ematen dugun guztia, barrura sartu eta sartu, eta nik ja ikasi. Hori ez. Interakzioak eman behar dira. Karo, interakzioak alik eta anistasun edo anitzak diren pertsonen artean ematen direnean, interakzioak askoz be aberatsagoak izan daitezke, eta ikasketak ere potenteagoak izan daitezke. Claro, guk nik gauza hauek gure eskolako gurasoetan azaltzen dizkiedanean, dana gelditzen dira holan, bai, agian bai. Ni orain etortzen zait burura, zerbait guraso bat, gure eskolako guraso